nire familian hizkuntza zentrala gaztelera, vale? Baina ni txikitatik hasi naiz euskeraz. Nik nire lagun guztiak euskeraz harremandu naiz, eta bartar. Orduan, egia da, agian kalko, nire euskerak badula asko kalkotik, ez? Eta kontua irakurtzen jarri nintzela itzulpen bat, eta ez nun ezer ez ulertzen. Eta Twitterren, bueno, salatu, ez nun salatu, ez? Baina Twitterren pixkata zerren, eske, ez dago inorra ulertuko duna. Eta batek esan zian, a ber, eske, liburuaren izkera, balin bada jasoa, nik ezin dut hori jetxi euskaraz zukulertzeko zen egora lingustikoaren gatik ba, jendeak agian maila bajoa gaukalako. Eta, a ber, momentuan, hauts izan zen, baino interesgarri izan zen, eta gero erasko pentsarazi egiten zerbaia. Ta jake hemen idazle badago irutzen zait galdera, bueno, irutzen zait oso gai interesgarria dela. Atzo, afal orduan horretaz aritu ginen. Begira, hori errealitate bat da, eta parte batera guk geu daukago errua, ez da, bueno, errua, komatxo artean, errua, esan nahi dut. Demokrazia edo iritsi zenetik eta euskerari bultzada soziala ematen hasi ginenetik, ikuspuntuetako bat izan zen literatur liburuak alfabetizaziorako eta euskalduntzerako ere baliatzea. Eta orduan, hortik nik uste badaukagula, alako inertzia moduko bat edo, badago gizartan inertzia moduko bat edo, liburua ez da ulertzen, liburu zaila da, eta hori hartzen da gauza gaitzez garritzat. Eta uste dut, parte baten horti datorrela, liburuak ere erabili zirelako funtzio didaktiko batekin. Baina hori holan barkatu, orduan, esan nahi duzu, ez egokion jendeari eman zitzaiola liburu hori? Ez, liburu asko egin ziren eskoletan, edo gau eskoletan, euskaltegietan, eta egiten ziren ikasketa horien osagarritzat, bai? Euskara ikasten jarraitzeko, baina ez ziren liburu egokituak. Gaur egun bai egiten dira liburu egokituak, nik ere egiten ditut. Nire literatur sorkuntzatik aparte, enkarguzko liburuak egiten ditut Euskara Errezean Europako hizkuntzen referentzia markoaren programazioen arabera. Baina horiak apropos eginda daude, ba helburu batzuei begira, sintaksi eta leksiko eta ortografia helburu batzuei begira. Ulertzen, baina hori da esparru didaktikoa eta gaur egun badauzkagu horretariko sortak. Baina lehenago etzeudenean, zirkuitu normal eta zirkuitu esan dezagun, ba, zirkuitu apalago bateko liburuak ere erabiltzen ziren horretarako. Eta hori oso positiboa izan zen, baina bai geratu da, nire ustez hor, sakonean, alako mentalitate bat edo, euskarazko liburuak atsegintzeko izan behar dutela eta erraz ulertzekoak izan behar dutela. Eta hori ez da literaturen helburua. Askotan, eskoletara edo ikastetxetara joaten naizenean, edo helduen artean, literatur klubetan nagoenean ere, kritika hori egiten diat, ezke zure liburuak zaila dira. Pizka bat zu komentatu duzuna, ez da? Zure liburuak zaila dira, iztegiarekin ibili behar dugu, zure liburuak ulertzeko. Eta nik esaten diet. Eta zerru dauka hizkuntzak? Hizkuntzak zerru dauka gure jakintasunarena? Bai? Esan nahi dut. Liburu batean irakurtzen baldin badugu, protagonista basora joan dela paseoan, eta basoan ikusi dituela, demagun gaztelaniaz, el paseante bio entonces un chopo, un fresno, un espino, un sauce, un lo que sea, un pino y un roble, ¿está? Bai. Eta guk euskeraz hiperonimoak erabiltzen hasten garen unetik, hau da, bidaiariak edo paseolariak ikusi zituen Zatzari, Zagorosti, Alertxuna. Zuaitzei buruz ari da, ez da? Baina, falta zaizkigu, ba, hitz asko. Landaren munduan, animalien munduan, zelanda geografia, elementuen inguruan. Eta zer pasatzen da, zer egin behar dugu orduan, ba? Ez erabili, eta txori esan beti, esan beharrekotan, arranoa eta kardantxilloa eta birigarroa eta, bai, orduan, nik esan denun, beste batzuen autua igual izan daiteke euskara errez eta apal batean idaztea,
baina nire autua, nik sortzaile modura, nik hizkuntzaren funtzio poetikoaren alde egin nahi dut. Hizkuntza funtzio asko ditu. Bata da komunikatiboa. Nora zoaz, hemen dinator, zer erosi duzu ze preziotan, bale. Baina literaturak bete behar du hizkuntzaren funtzio poetikoa. Eta poetikoak ez du esan nahi zehazki poesia. Poetikoa dator grekerazko poiesis etimotik. Eta poiesis grekeraz da sortu, fabrikatu, egin, aldatu. Eta sortzaileak hori egin behar du. Sortu, fabrikatu, aldatu, jantzi, distira eman. Hori da nire ustez, nik izan nahi dudan literaturgilearen estiloa. Egon daitezke beste bat. Eta orduan nire estiloan hizkuntzari gure idazle zaharrek esaten zuten moduan, hizkuntza egin behar da jakintzaren egoez egan bidali. Hizkuntza jaso, hizkuntza poetikoa erabiliz.